Kaixo artistak, ikusten duzuenez, kenketak bururakoekin nola egin behar diren, betiko ikasiko dugu. Lehenengo eta bigarren mailaren hasieran ikasi genuen metodoa, alde batera utzita nagusi egiten ari garelako. Orduan, ikusten duzuenez, 10ekoari eskatu beharrean, jada segidan, hortxe, 10ekoa jartzen dugu, 5 ezin dugulako egin. Eta hurrengoan, gehi bat jartzen da, 6 izan beharrean, 6 Hau da, normalean egiten duzuen akatsa. Baina, hobeto egiteko guazen gelara. Bagoaz. Ben artistak, ikusten duzuenez, lehen egiten genuena hauze zen. 5 ezin dugunez egin, esaten genion 10ekoari, 10eko mesedez, utziko diguzu bat? Bai, noski, eskerrik asko 10eko, eta ja, 15, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 eta 15. 7, 5, 2 eta 3, 2, bat. Baina ja orain, hasiko gara, era batekin askoz azkarra dena eta sinpleagoa dena. 5 ezin dugunez egin, jartzen diogu bat, jartzen diogu 10eko bat, eta gero hemen orduan 10eko bat ere jarri behar diogu. Beraz, 15, 7 eta 6 4, 2, 3, 2, bat. Errezago ikusten duzue horrela? Beraz, ikus ditzagun adibide batzuk. Tadam! 7 ezin dugu egin. Orduan 10eko bat jarri eta gero gogoratu hemen bat gehiago. 11 7, 7, 8, 9, 10 eta 11. 4. Eta 9 ken 7, ez ken 6, ken 7, nahi baduzu edo plus bat edo bat borobildu, 9 ken 7, 7, 8, 9, 2, eta 4 ken bat, 3. Ulertzen duzue? 10eko bat jarri eta hurrengoari ere bai. 4 ken 6 ezin dugu egin, 10eko bat jarri, 14 izateko, eta 10ekoetan ere 10 bat jartzea. Bururakoa egotea. 14 ken 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 ken 7, 7, 8, 9, 10 eta 11, 4, 14, ai, zelako lioa, Mikel, 14 ken 6, 14 ken 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 eta 14, 8. Eta orduan, 2 ken bat, ez 2 ken 0, 2 ken bat. Bat, 3 ken bat, 2. Ulertzen duzue? Beraz, pausatu bideoa eta ea zuek egiten duzuen. Non egongo den bururako 10ekoa? Oso ondo, 9 ken 5 egin daiteke, 4, baina 3 ken 7 ez, hemen gauza bera gertatuko da. Jarriko diogu 10eko bat, 13 ken 7, baina hemen ere 10eko bat. Beraz, 13 ken 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6, ezta? Eta ez da 5 ken 4, baizik eta 5
ken bost. Beno, zer moduz ulertu duzue? Laburbilduz. 10 bat jartzen badugu, hurrengoetan bururako bat. Horrela, bat gehiago egon da, hemen bat gutxiago egongo da, lehen eskatu duguna. Ados, ea artistak praktikatu, Beste bat arte.